Tira, ni Aritz Gamboa naiz. Aritz Gamboa, arruazu, artzaina eta esnegilea. Kirola, tradizioa eta proteina, artzai txakurra. Nola hasi zara, Aritz? Artzai txakurren munduan hasten naiz halabeharrez. Azken finean artzaia naizela esan dudan bezala, horretarako ezinbestekoa da txakurra. Eta horrek eraman ninduen, noski, txapelketetan ere parte hartzera. Kirola edo tradizioa. Artzai txakur txapelketak kirolak dira, eta herri kirol bezala egin izan dira beti. Azken finean gure eguneroko lanak aurrera ateratzeko garatzen ditugun trebezi horiek jartzen ditugulako jokoan. Egia da, herri kirolen baitan animalia batek hartzen duela parte ez. Beraz, ez da neurtzen bakarrik artzainak zer egiten duen, bereziki neurtzen dena da txakurrak doai horiek nola erakusten dituen, ez? New school edo old school. Badago eskola bat ezinbestekoa eta da gure kultura, gure jakintza historikoa. Guk txakurrekin lanean daramakigu gizaki bezala eta bereziki artzai bezala milaka urte batzuk. Egia da azken aldian, etologia bezalako disiplina zientifikoen bitartez hartu dira beste ezagutza batzuk, modernoagoak direnak, uztartu direnak garai batetik genekarren kultura edo harreman horri. Txapelketetan, zein da erronka? Txapelketa horien atzean lehiaren interesa badago. Hor egon daitezke pentsu markak, egon daitezke ura arraza batzuen atzean dagoen salerosketan atera daiteken etekina. Baita ere noski, lehia horretan gaitasun horiek hazkunde batean kokatzeko nahia, ez? Helburu ezberdinak egon daitezke. Herri kirol honen atzean dagoena da artzaintzaren defentsa, ez? Artzaintza eredu baten defentsa, Euskal Herrian ezinbestekoa den eredu baten defentsa. Eta horren atzean, elikadura burujabetza, gure kultura, gure hizkuntza, gure lurraldearen kudeaketa, ingurumena, elemento asko batzen dira helburutzat. Azpimarratu nahiko nukeena, nik artzai txakur txapelketetan parte hartzen dudala, Euskal artzai txakurrekin eta helburu garbia daukadala nere kasuan. Eta nere hitzez esan dezakedana da, ez bakarrik txakur hauek defendatzea, baizik eta hoien atzean dagoen ogibide bat defendatzeko helburuarekin parte hartzen dudala. Proteina, topera? Alegia, txakurrek proteina behar dute noski, oinarria proteina da txakurren elikaduran, gantza ere behar dute, baina ez hainbesteko kantidadean, eta gero barazkiek ematen dituzten beste nutriente batzuk ere oso beharrezkoak dira, ez? Baina, proteinak noski beharrezkoak dira txakurrendako. Txakurra haragi jale bat da, bere oinarrian, eta txakur bezala ulertzen baldin badugu, jakin behar dugu, berak daukan behar hori ase behar dugula. Ez dut uste elikadura berezi bat eman behar zaionik txakurrari askoz ere lan hobea egin dezan artzai txakur gisa, eta proteina lotuko nuke baita ere gure larreekin, gure beste animaliekin, ez dago artzai txakur txapelketarik ardirik gabe. Eta ardien ekoizpenean edo ardien lanean ere ezinbestekoa da proteina, eta proteina gure landareetan dagoen elementoa da, gure larreetan, Euskal Herriko larreak oso aberatsak dira, gure baso larreak, gure mendi larreak oso aberatsak dira, eta proteina ezinbestekoa da, jende askok ez du hau jakingo, baina adibidez esnea ekoizteko proteina bereziki. Animali bakoitzak daukan beharraren arabera, bere ongizatearen beharra asetzeko behar duen elikadura eman behar diogula. Eta ez dakitze helburu, txapelketa helburu edo lortzeko bidean behar dena.